Gatozen ofiziotik gatozelako, sinisten deu, espazioak jolasteko elementuz bete baino, espazioak jostagarri bilakatu behar diala. Hau, bueno, da Getariko Iturtza eta ikastetxeko aurrezkuntzako patioa. Eta jatorrian, iparra bidaon patio bada, oso aizetxua oso laiotza zana eta impermeabilizazio arazoak zituna. Espazioak ditu hiru eremu nagusi, plaza handi bat, berdegune batekin. Naturara gerturatzen den rada hau gora berako mugimenduakin, eta gero beste plaza txikiago bat, beste aterpean, leku babesagoakin. Azkenean da hori, espazioak jolas aukera desberdinek eskaintzeko sortzen ditugu, eta bestetik kanpo espazioak izanik, elementu naturalak erabiltzen saiatzen gea, hauek dialako, kanpo eremu batean hobekien txertatzen dian materialak.